pertsona bat hortxe zeuzarkin eskutan. Kaixo, egun non? Kaixo, zer moduz? Ongi? Ongi, ni Mikel zu? Edurne. Edurne urtaskotarako. Edurne, herritarra, Zangotzakoa? Bai, Zangotzakoa. Posta naiz, ezagutzeaz. Eta ikusi zaio demen kaletik, ez dakit, bueno, ez dakit zuazen merkadillo batea, Parisko modako pasarela batea? Ba, ez, errege baten kapa da. Ojo, Kristo, errege baten kapa? Bai, errege baten kapa. Nafarroako erregeren batena? Nafarroakoa ez, baina mundu mailan ezaguna den errege batena. Ojo al Kristo, ojo al Kristo, ojo al Kristo. Ez da Felipen izango, ez da? Ez. Hemen ez ditugu traidoreak maite. Beto. Bueno, Edurne, zuk esango iazu, nazuaz? Erregen misterioko lokalaren aurrean gaude. Ojo al Kristo. Eta hemen, arropa gordetzera nentorren. Ezaguna da Zangotzako erregen misterioa, ez da? Oso ezaguna, bai. Entzuna daka teleberien gaur egunen daula, eta hemen herrien garrantzitsua izango da, ez da? Oso garrantzitsua, bai. Zangotzako kulturidentitate zeinu bezala hartua daukagu, bai. Zu arduratzen zea edo? Bai, eporten presidenta izendatu naute. Bai, zuzea presidenta. Edurne, ikusi dezaket zurekin? Bai, noski, lagunduko idazu. Bai, noski, Epa, hementxe. Armiño. Sartu. Jepa. Uipa. Ba, hauze da gure lokala. Hementxe gordeko dugu. Hementxe osondo. Beste erregen kapekin. Bueno, Edurne, nondi datorro ditu lau edo? 1909 urtean, Padre José de Legarda kaputxinoak obra hori idatzi zuen, erregen misterioaren obra. Bai. Eta geroztik urtero egiten da. Bai, antzestu da. Segunetan izaten da, pentsare errege guren, ez da? Bai, urtarriaren 6an. Urtarriaren 6an, bai. Eta zenbat jende hartzen du parte? 100 bat pertsonek. 100 bat pertsonak, ez da? Beraz, herriaren parte handi. Bai. Eta erropa pila dakazue jenderen zat. Bai, nahi du arroparen bat probatu? Zuk esango ia, a ber, ze jarri. Zein nahi duzu, Melchor, Gaspar edo Baltasar? Baltasar gustatzen zait. Vale. Ze elegantea, hemen txekapa eta guzti. Dotore, bai. Egun batez izan zaitez errege, ez da? Errege magoa, Bai. Txin, peluka ere jantziko dugu, ez peluka ere bai hori da. Ze polita. Eta bizarra nahi duzu, edo? Bai, hola. Gauza bat, oso elegante irutzea, baina, Edurne, nik Baltasar esan dizuta, Baltasar okrez banago, errege beltza da, ez da? Baina Zangotzako erregen misterioan ez. Ojo a Kristo, a ber, Baltasar da errege txuria, Zangotzan, eta Melchor da errege beltza. Hori da, bai. Eta hori zergatik edo? Ba, 1909 urtean, Padre José de Legardak antzezpena idatzi zuenean. Bai. Ba, ez dakigu zergatik okertu zen, nahita egin zuen edo, baina, Melchor jartzen duenean, bere odol beltzari egiten dio referentzia. Orduan, Baltasarri Melchor ditu zion, eta Melchorri Baltasar. Bale. Eta hoi antzezaren da, kabalgatan ere berdina pakartatzen da? Ez, kabalgatan Melchor da, eta Baltasar beltza da. Kuestioa da, aurrak nahaztea. Ez da? Ez dakit, matematik edo estatik, baina, apazein da, amazein da bestea, bueno, bale. Nahi zeu ze falta altzait edo? Koroa falta zaizu. Koroa, bueno, hola ja naiz Baltasar, ez da, Zangotzan izango ligatzeke, Baltasar. Gauza bat Edurne, hemen beste aldean ikusten naiz kapa pila, ez dakiz herrian tunare badaukazuen edo zer da? Hauek erromesen jantziak. Erromesen jantziak? Jakobe urtea denean, Santiago gunean, herriko jendea erromesez jazten da. Claro, Zangozatzik Santiagoren bideo pasatzen da, ez da? Hori da, Santiago pasatzen da. Oso puntu garrantzitsua da. Bai, hemen daukagu erromanikoaren la joya del románico. Hori da, bai, jantzin egiteke pixka bat egingo dugu. Bai, aldaketa. Bai, bueno, netzako hori handia da egizan, Baltasar izatetik, orain erromes izatera pasako gera. Ba, ni ere jantziko naiz, gero itzen bazaizu, eta jango gara Zangotzako la joya del románico ezagutzera. Primeran, hori bat, goazen ba, Zangotzako altxorrak ikusten. Historia handiko herria da Zangotza, ez da? Bai, 900 urte bete zituen Zangotzakiaz. 900 urte? 900 urte, bai. Eta, bueno, Zangotzako armarrian, la que nunca faltoren leloa jarrita daukagu. Zangotzako armarria jartzen du, la que nunca faltó. Bai, hori zergatik. Luis Deutin erregeak 1312 urtean, lelo hori jarri zion, izan ere Zangotza Aragoiko mugan, edo Aragoirekin muga egiten du, eta Nafarroako erresumaren atea izan da. Orduan, betidanik, liskarrak eta gatazkak izan ditugu Aragoitarrekin. Eta hor beti egon gara Nafarroako erreinoa... Zaintzen bezala, defendatzen. Eta horretik dela, que nunca faltó. Beti horrengo dalako Nafarroa defendatzen. Beraz, Edurne, gulertu du pixka bat, bizilagunekin, hau da, Aragoitarrekin, liskarraketa izan dituzula tarteka, ez da? Bai, historian zehar, bai. Ez que hemen, justu pegatuta daude, ez da? Urrengo horria zein da?
Aragoikoa sos. Sos del rey católico. Sos del rey católico. Me cago en sos del rei katoliko. Me cago en sos del rey católico. Hori hemen didator? Sosekin izandako liskar baten ondorioz, me cago en sos esaten dugu edo. Horrela gogoratzen gara gure soseko bizilagunekin, me cago en sos esaten dugunean. Edo batzutan me cago en sos del rei katoliko, ere dena esaten dugunean. Del rei katoliko, impresionante, egia. Me cago en sos esan moldeak, hemen zango zandu bere jatorria. Bueno, Edurne, pentsatzen dela hau zango dela erromanikoko joia, ezta? Bai, hau da... Impresionantea. Santa Maria Elizaren ate famatua. Hemen, ezkerraldean, Las Tres Marias deitzen direnak dira. Bai, Erdiko Maria daukan liburu hortan, idatzita jartzen du. Leodegarius me fecit. Hor, Leodegariusek edo portada egin zuen gizon honek, bere izena utzi zuen idatzita. Eta beste aldean ordea, San Pedro, zeruko giltzekin, ez dira oso ongi ikusten, baina hor zeuden behintzat. San Pablo, burusoia dena, hori da. Eta hemen izkinan Judas daukagu, urkatua. Urkatuta dago, ez da? Hor, atearen gainean, azkenengo paiketa. Jesusen eskuinaldean daude zorionekoak, edo zerura joango direnak, eta eskuinaldean... Infernura joango direnak, ez da? Bai. Hor fikatu nahiz danak alde batean jantzita daudela, eta beste aldea daudela hor erropik gabe. Bai, arrazoia du. Bai, ez dakit zorionekoa zeintzunek izango dian, Hau idibarra, ez da? Idia, bai. Eta beste aldean? Eta beste aldean aldiz, deabrua. Hor, infernura joango direnak, ate horretatik sartu beharko ziren. Jende ona hemendik eta deabruak hemendik. Hau gure atea. Nondik sartuko zara? Sartu dira, be. Sartu gaitezen. Bai, sartu gaitezen. Baitxita dao, gaur purgatorioa descanso semanal izango du. Bueno, beste zezonola badago pixkat ikusteko? Bai, dira hortxe ze ikusten duzu. Bai, tipo badago hementxe, etzan da, ez da? Bai, ikusten duzun Alabartola dagoen tipo. Bai, Alabartola hementxe dago. Zangotzan esaten dugu Leodegarius dela. Portikoa egin zuena, ez da? Bai, esan hoi da. Leodegarius, hainbeste lan egin ondoren, bere burua horrela irudikatu zuela, siesta egiten. Beraz. Hori zangotzan esan hoi da. Bai. Importanta da, laneko konbenio kumplitzea eta ordu siestak eta resperatzea, zergatik hementxe, zangotzan Eliza ondoan daukagulako langileen sindikatoa, komisiones obreras. Zergatik da nahi ondo deskantzatzen. Zenbat historia Edurne egia esan, baskarrik asko denagatik, eta ni banoa ez dakit Santiago aldea jun edo herria ezagutzen jarraitu. Ondo segi Edurne. Bai, agur.